Aste Santuko oporrak bihar hasiko dira eta hortik aurrera aukiko ditugu 5 egun luze plan ugari egiteko. Bilboko udalak zenolako eskaintza prestatu? Zelan deskribatuko zenuke Bilboko udalak turistei begira duen eskaintza? Bilboko udalak eskaintzen du oferta oso zabala eta gainera kalitatezkoa. Egin dezakezu nahi duzuna Bilbon, hori da gure onena. Zuen leloa. Bai, lase da bai. Beraz, imagina ezazu ezagutu nahi duzuela Bilbo oinez. Bi posibilitate dauzkazu, bata da Alde Zaharra ikustea, Alde Zaharra da historikoa, monumentala, baina gero kontrastea egiteko beste ibilbide posiblea da zabalgunea, eta zabalgunean izango dugu beste begira da, abanguardista, modernua, arkitektu internazionalak, beraz, bi diferenteak dira kontrastea ikusteko eta gozatzeko. Gero ere posiblea da Bilbo ikustea, baina beste ikuspuntu batetik, adibidez autobusarekin, autobus turistikoarekin, orduan 17 geltoki egin dezakegu gozatzeko Bilbo. Adibidez, has dezakegu ibilbidea Guggenheim ondoan, Lertxundi kalean, 17an, eta adibidez, jaitsi gaitezke Alde Zaharrean, eta berriro ere beste oinezko bizitak gidatu egin Alde Zaharra ezagutzeko eta berriro igo gure autobus turistikoa dena ezagutzeko. Itsasontziz ere ikus dezakegu Bilbo. Bilbo nabigatuz adibidez, hasiko gara Pio Baroja dagoen plaza honetan, hartuko dugu itsasontzia, eta Udaletxe parean. Orduan, handik joango gara, gutxi gora bera Euskalduna Jauregi arte, gutxi gora bera Abando Ibarra lekura arte. Eta beste posibilitate, hori da izango da ordu bat, baina badau beste posibilitate bat, da 2 orduko itsasontzizko ibilbidea, eta hori izango da, gutxi gora bera Bizkaia zubir arte. Importantea da, oso importante dugun patrimonioa Bizkaia zubia. Orduan ere posiblea da itsasontziz egitea Bilbon. Eskaintza hori oraintxe bertan deskribatu duzun eskaintza zabal hori Bilboko udalak urtean zehar dekona da, Aste Santuari begira nolabaiteko plan berezirik antolatu duzue, kontatu apurbet hori, data hauek direla eta Bilboko udalak zer jarri duen martxan. Normalean urte osoan zehar baditugu bisita gidatuak, egin ditzakegu Alde Zaharrekoa eta zabalgunekoa, baita ere posiblea da hartzea autobus turistiko eta itsasontzia, hori da normalena. Baina baita Aste Santuan ere posiblea da adibidez Harriaga Antzokia ezagutzea. Normalean ez da posible, normalean ezin dugu egin bisita hori, baina orain Harriaga Antzokia eta Udaletxea ere bisita dezakegu Aste Santuan. Eta hori da polita, eta da polita bisitarientzat, baina baita bilbotarrentzat. Beraiek nahi dute gure patrimonio ikusi, baina zuzenean, ez kanpotik, ez hartu nahi dugu, ikusi nahi dugu, eta dastatu gure kultura. Hori gainera, orain komentatzen ibilizaren askotan gertatzen da, ez? Askotan joaten gara ez daki nora eta ezagutzen dugu ez daki nongo antzoki ezagunena, baina igual Harriaga Antzokian ez gara inoiz egon edo bakarrik antzerki obra bat bakarrik ikusten, eta badaude bat gauza bilbotarrak izan da ez ditugunak ezagutzen, ez? Eta hori bai ondo egongo litzateke edo bilbotarrak izan da hori kontuan hartzen duzu zuek zuen bulegotik? Normalean kontatzen diego zer dagoen ikusteko eta zer duten, zer posibilitate dituzten, baina egia da bilbotarrak ere datozela gure bulegoetara informazioa jasotzeko. Eta normalean egiten baduzu, egunero pasatzen gara Bilbotik eta ikusten dugu Bilbo, baina ez da gauza bera. Zuk hartzen baduzu gida, pertsona bat ezaltzeko Bilbo, ez dakit, da diferentzia da, anekdotat adibidez, hori da importantena. Normalean badakizu zein motatako eraikina den, baina ez dakizu adibidez zergatik deitzen den zeozer Karola.
ez, grua, baina ez dizuet esango bestela, ez duzu egingo bisita gidatua. Emakume bat agotartean, ez? Bai, halaxe da, Izenagatik behintzat. Bilboko emakume, polit bat, bai. Eskuartean badituzu folieto batzuk orain Aste Santuari begirat Bilboko Udalak prestatu dituenak, kontatu apurbet zer dan eskuartean dekosuna? Bi diferenteak dira, bata da, aktibitate kulturalak jakiteko eta ezagutzeko, orduan komentatu dugunez badaue itsasontzia, bizita gidatuak, nola ez programazioa ere kontzertu sakroak dauden Aste Santuan garata, prozesioak nola ez, Bilbo ezagutzeko, erlijio momentu honetatik. Eta gainera, zer dauen ikusteko museoetan, zer dauen adibidez kultura sailak egin duen programa oso importantea da Kalestena deitzen dena eta Bilboko kaletan ikus dezakeguna. Orduan hauxe da, gu gatoz Bilbora, baina zer dugun egiteko hemen duzue dena. Gero ere badau beste posibilitate bat, etortzen gara Bilbo ikustera Aste Santuan eta jakin nahi dugu non jan dezakegun. Orduan, egin duguna da, ia 300 jatetxe egongo dira irekita Aste Santontan, orduan hementxe duzue jarrita noiz izango diran irakita non dagoen kokatuta jakiteko gure gastronomia da oso importantea, orduan eskaintzea da gure posibilitatea. You and I and hauxe dira, hauxe da Bilbaokar dau 1, 2 eta 3 egunerako bonoa, eta hauxe da oso importantea turistentzat. Bilbaokar honekin, Bilbaokar erabil dezakezu metroa erabiltzeko, Bilbobusa erabiltzeko, funikularra erabiltzeko tranbia erabiltzeko eta Lasalben dauen ascensore hori ere erabiltzeko. Orduan, horretaz gain, baduzu bazibeletatea, deskontuak izateko jatetxetan, dendetan ere, eta posiblea da baita, ez dakit, kotxe bat alokatzea, zergatik ez limusina bat alokatzeko posibilitatea daukazu deskontu bat izateko Bilbokarrekin. Eta horrek zema balio du, zenbat bidea egiteko? Bai, ez daue limiterik bideiak egiteko, baina egun baterako 6 euro kostatzen du, 2 egunetarako 10 euro eta 3 egunetarako 12 euro. Eta bono hauetaz gain hauek apurbet bidaietarako, baina jateko bai badaude beste delako bono batzuk, ez? Halaxe da, bai. Badau bono bat dira 40 euro, eta 40 euro hoiekin egin duzuna da, 5 bono dituzu, eta 5 bono hoiekin 14 tabernetan alde zaharrean desta dezakezu pintxo bat eta edari bat, 5 lekutan. Are so hypnotized by the love. Plan berezi bat, zuk egingo zenukeen plana. Proposatu ibilbide bat, hor bestaldean daudenek edo reportaje hau ikusteko aukera izango dutenek, jakin dezaten, Bilbo ezagutzeko plan berezi bat. Zer egingo zenuke zuk? Niretzat plan berezi bat izango litzateke, Bilboko hotel batean esnatzea, terraza bat badu gozaltzea hotel honetan, ez dakit Bilbori begira, gero hartuko nuke oinezko bizita gidatua, baina anekdotak ezagutzeko, ez da bizita gidatua dena ikusteko da, anekdotak eta Bilboko pentsamientoak ezagutzeko. Eta gero, joango nintzateke zer jatera, hori bazkaltzea importantea da, eta hartuko nuke, ez dakit, Bilbon, 300 honetako zerrendaren batera joango nintzateke, arraina daztatzeko zergatik ez, eta arratsaldean joango nintzateke museo bat ikustera, eta gero, behar bada, itsasontzia eta autobus turistiko hartuko nuke, ezagutzeko Bilbo beste ikuspuntu batetik. Eta, arratsaldean, eguna bukatzen denean, joango nintzateke pintxoak hartzera, nola ez, hori da gure kultura, hori da gure gastronomia, baina baita da gure kultura,
Alde zaharretik poteatzera, ez? Bai, nola ez, alde zaharretik edo hemen, erdiko partetik ere posiblea da, baina joango nintzateke eta nola ez kopa bat hartu behar ditugu, aste santoan gaude, baina dira oporrak eta aprobetxatzeko kopa batzuk hartuko ditugu. Orain bulebarra berriro ere zabaldu dutela, ez? Eta kokteleria berri bat eta nahiko modernoa ireki dutela hor bekaldean, aukera ona izan daiteke, ez? Koktel horiek probatzeko. Oso ona izan daiteke aukera hori. Bilbon ere kopa onak dira. Ez beste lekuetan ez, baina Bilbon bai baditu kopa onak. Ez da plantxarra, nik apuntak hartu ditut, esaten zauden bitartean, eta ez dakit aste santu honetan edo hurrengo zubi baterako edo agian egingo dugu.